Apa, Joseba, nixabi naiz, ongietorri Donostira, gaur aldezarreko klasikoa erakutsiko izuet, ongietorri Juantxora. A ber, hemen taberna dago tokiontan 1928-tik, hasieratan Migueltxo izenak intzegon, eta 1945-ean Juan Ignacio Etxaben aita, Juan Etxabek erosi zuen bere anaiakin taberna dago. Eta urte batzu berondago 50ean aldatu zioten izena, Juantxo izenakin. Eta orduan egon dira behaiek egontzian 80 urterat eta 80. Urten ere gurasoak eta izago sabak sartu ziran taberna hau eramatera. Eta orain dela 4 urtetik nik dara mat. Eta bueno, ba, izan da taberna bat betidanik bokadilloak egiten hasi zana, bere garaitik, 45-tik bokadilloak egiten, eta garai hortan ez zeuden horren beste taberna bokadilloak egiten zituztenak, eta pixkat izena erabazizun, batez ere tortilla eta kalamarrakin. Eta bueno, ba, urte guzti hauetan berdin jarraitu du, produktu erresak, sinpleak, bokadilloak emanaz, eta tradizio bat bihurtu da Donostia askorentzat, eta Gipuzkoa askorentzat. Egia da gehien ateatzen dian bokadilloa diala tortillana batez ere, o tortilla beteak, txakarekin, edo vegetalarekin, edo jorgaztakin, txampiñoiana, tortilla bakaiuna, pixka denetik aldan guztia sartzen dugu hemen ez. Eta dauzkagu bi formato, esan genitzak ez, formato bokadilloana, betikoa boioan, edo beste da txikiagoa, bolintxea deitzen dioguna. Bai, bolintxe izena dator garai batean ogia guztiz borobila zen eta bolintxe bazakit nondik ateratzen hori eta orain bueno, naiz ta ogia guztiz borobila izan, hala ere bolintxe egiten dugu, da bokadillo erdia bezalako formato hori. Hemen saiatzen gera ba, materia guztia bertako ekoizlei erosten, ez? Adibidez, patata araban erosten dugu, arrautza ere bai araban erosten dugu, haragia ba, Lasarten, eta bueno, saiatzen gera ba, aldan neurrian bertako produktuekin egiten, eta dena etxean sukaldatzen, horri bai garrantzia handia ematen digula, bertako produktua bertan egina izatea. Juantxora eozin motatako jendea etortzen da, asko bertakoak izatea, donostiarrak edo provintziako jendeak egin bat, hasiera batean gurasoek umei erakutsitako tokioa dela, eta hori generazioz generazio pasatzen jundala. Eta bueno, ba, esango nuke etxeko toki bat dela, taberna nahiko txikia da, terraza txikitxo dago batzea, baina ez da toki askori, baina bai izaten duela jende askok, bokadilloa hartu, eta ba, oportura juten da, edo ondartzara, edo mendira, edo bueno, beste toki batzutan, ez? Ez da bakarrik hemen jateko, aizik eta bokadilloa hartu, eta eramateko aukera hon bat izaten da. Eta guretzako oinarri bat izan da beti euskara eta bertako kultura zaintzea eta lantzea. Ez orduan guk beti saiatzen gera barran lan egiten duten guztiek euskaraz jakitea eta lehenengo kontaktu euskaraz egiten. Eta, bueno, horren beste Juantxota zitzen baino, bera jungo gara, sukaldera jungo gara, eta aritzek erakutsiko izue, pixkat sukaldeak nola funtzionatzen duen, da nola egiten den hemen lana. Bueno, ba, gaur hemen gaude, da ingo deu Juantxoko klasiko bat, patata tortilla, da, bueno, ba, horretako behar dugu patatak, arrautzak, gatza, da olioa. Patata zuritu, eta moztu. Bueno, ba, arrautza nahaztuko ditu. Bueno, ba, patata frijituta dagoenean, ja, ateratzen dugu, polu atera. Bueno, arrautzak ino ondo nahaztu, gatza burua botako diogu, eta zartaia bero dagoenean, ba, bertara. Juantxoko tortilla dauken misterio gobena da, momentuan eginda daudela eta gutxinak direla danak. Bueno, Joseba, badakizu, nahi badezu, bolintxeeran ala bokadio moduan probatu daikezu gure tortilla. Hortako bai, Joseba, aldezarreko Juantxo Tarrara etorri beharko duzu probatzera. Bueno, eskerrik asko. Agur.